Kaixo, Joseba. Kaixo, Aitor. Zi moduz? Ondo. Prest? Bai. Aurrera. Guazen. Hasteko, nor da Joseba Bibanko? Norbaitek ez badu ezagutzen? Hori, Joseba Bibanko naiz, 50 urte, eskonduta, 3 seme alaben aita, Artxinigan bizi naiz, betidanik bizi naiz Artxinigan, Alde Zaharrean, eta kasetaria naiz. Lan egiten dut Gara egunkarian, lehen lan egin nuen eginen, eta orain Gara, eta normalean atletiki buruz idazten dut. Futbol zalea naiz, atletik zalea naiz, eta gaztelaneaz esaten den bezala, soy un enamorado de Artxiniega hasta altuetan. Zeintzuk dira EH Bilduren programan ildo nagusiak? Alde batetik, sortu nahi dugu Mesa del Comercio y del Turismo. Guretzat, tresnarik importantena da Artxiniega aurreratzeko eta begiratzeko Artxiniegako etorkizuna. Foro horretan erabaki behar ditugu, baina denon artean ze neurriak, ze hildoak hartu behar dugu edo erabaki behar ditugu, hori emateko Artxiniegari etorkizuna. Beste aldetik gazteria. Gazteei inoiz eta inork ez dio galdetu zer nahi duten, zer egin nahi duten, eta guretzat heldu da momentua galdetzeko gazteei hori zer nahi duten. Bukatzeko, nik beti esaten dut hori, udala handia da gauza txikiekin. Gaude hemen konpontzeko arazo txiki bat horiek. Erantzuteko jendeari eta Artxiniegako udala hori ez da egiten. Galdetzen diozu jendeari eta hori, arazo txiki horik geratzen dira hori, debajo de la alfombra edo hortik eta hori esaten dugu. Eta euskararen esparruan zein da zuen proposamena? Bueno, ni ikasi nuen euskara duela, ez dakit, 20 urte. Eta hasi nintzen duela 2 urte euskara ikasten. Eta esfortzu handia da, eta hori da udala egin behar duena, esfortzu handia indartzeko euskara Artxiniegan. Proposatzen dugu foro bat sortzea, eta foro honetan hori egin behar dira euskaltzaleak, merkatariak, tabernariak, eskola, erabakitzeko ibilbidea indartzeko euskara Artxiniegan, baina edozein lekutan, kalean, eskolan, polikiroldegian, kurtsilloetan, udaletxean, eta hori egin behar dugu. Markatu behar dugu hori helburua gurekin aurrekontuetan beti egongo da kopuru bat hori bermatzeko Aiaraldea hedabideari. Zergatik bozkatu behar du jendeak EH Bilduko zerrenda? Jendea ezagutzen nau eta ezagutzen gaitu. Azken badaki zer egin dugun azken 8 urteotan, eta uste dugu EAJ-ari Artxiniegako denbora amaitu zaio. Irabazi genuen duela 4 urte, seguru gaude irabaziko dugula
hauteskunde honetan, baina hori esaten dugu, irabazi dugu, baina gobernatu nahi dugu. Eta Artxinigan jendeak esaten du, aurten bai, eta guk esaten dugu hori, aurten bai, irabazi nahi dugu eta irabaziko dugu, baina gobernatu dugu bai.